Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan ikasiko dugu zelan maiztasun taula bat erabilita kalkulatu ditzakegun pertsentillak. Zer behar dugu gure maiztasun taulan pertsentillak kalkulatzeko? Maiztasun errelatibo metatuak kalkulatuak izatea. Listo, bai? Eta ehunekotan, bai? Asko errestuko digulako gure dana. Eta gero beste alde batetik, jakin behar dugu zein den pertsentillaren definizioa, bai? Orduan, kasu honetan, 3 adibide hauek ditugu. Begiratuko dugu, bilatuko dugu, 20 edo 20 pertsentilla, bai? Orduan, gogoratu. Zer esan nahi du 20 pertsentilla? Balio horren azpitik, gure datu guztien, 20 aurkituko dugula, bai? Beraz, ehuneko zutabe hau erabiliko dugu, bai? Maiztasun errelatibo metatuaren zutabe hau erabiliko dugu, eta bilatuko dugu, 20 datu guztien 20 non dagoen, bai? Orduan, hemen gerturatzen gara, bai, 15ean 15 oso gertu dago, baina ez da heltzen, bai? Aldiz, 22,5 apurtzu bat pasatzen da, bai? Orduan, kasu honetan, 100 honi dagokion balioa hartuko dugu, bai? Beraz, 20 pertsentilla zein da? 3, bai? Zehatzagoak izateko, non egongo ditzateke 20 pertsentilla? 2 eta 3 balioen artean, bai? Gauza bera egingo dugu 50 pertsentillarekin. Eta gogoratu hau eta mediana baliokideak direla, bai? Bale, kasu honetan, begiratu behar dugu, berriro, non dagoen 50, bai? Eta zutabe honetan aurkitzen dugu zehatz 50, bai? 50. Beraz, zein da gure pertsentil 50? 5, bai? Gauza bera egingo dugu kalkulatzeko azkenengo pertsentilla. 80 pertsentilla. Bilatuko dugu, kasu honetan ere 80 zehatz daukagu, zein da 100 honi dagokion balioa? Begiratzen dugu aldagaiaren balioaren zutabe honetan, 9, eta listo. Nahiko errez, ezta? Gogoratu, bai YouTubeen, bai gure web orrialdean jarraitu jakindun.